esan behar dut hori ez dala egia. Maila ez dugu itxi, maila beti zabalik egon da, ez dugu itxi. Azken urtean, bueno, 2025ean 5 batzar izan ditugu, eta 2024an 8 batzar. Azkenengo 2 astetan, 3 batzar izan dira, sindikatu bakoitzagaz, individualki, eta gero beste batzar bat guztiokin. Mhm. Orduan, bueno, ez da egia, ez da maila itxi denik, ez? Zabalik egon da. Beste gauza bat da, ez diegula ematen eskatzen duten guztia. Mhm. Adibidez, soldaten egoerarekin, datu batzuk emango dizkizuet, hau azaltzeko, ez? Azkenengo 5 urtetan egin diren soldaten igoera, udalan suposatu egin dau, 1,5 milioi igoera. Mhm. Diru asko da, eta diru publikoaz ari gara. Bale? Askotan igual hasten gara, ez? Dirua publikoa dala. Eta ez dakit, hobeto ulertzeko igual konparaketa bat egingo dut, adibidez, Amurrioko langileek asko, osea, Laudioko udala baino gehiago kobratzen dute, ez? Ez dakit, adibide bat, teknikari, erdi mailako teknikari batek Amurrion 52.000 euro kobratzen ditu, eta Laudion 54.000. Mhm. Municipalek adibidez, Laudion 52.000 kobratzen dute, eta Amurrion 55.000. Mhm. Orduan, ez da nahi dut esan, ez? Azkenean gu garrantzia ematen diogu horri, eta baina, bueno, bai argi utzi, maila ez dala itxita egon.